zenbat karakak errekak pasa behar hondik. Erabaki arte eiztariera betia iretiroen beldurrez nola ezean garaia dut motel esaiok ez pentsa gehiago esaiok amodioaren aurrean egia lotxak abezaten ikasi behar du. Guztian nabil zuen atzetik lagundu nahirik zuen atzetik eskortu egin hau zuen eta berentzait nolo egin eskortu egin hau zuen eta berentzait nolo egin baina neska horrek segurazki nahirik ire ondoan gauntan egotea neska horrek segurazki nahirik irea hortikan hori entutea neska horrek segurazki nahirik bilurrik gabe ikori esatea neska hori segurazki ere desio berdinek betena jantzebiek iaba saio ez pentsa gehiago amodioaren aurrean egia lotxak abezaten ikasi behar du. Taniga guztian nabil zuen atzetik lagundu nahirik zuen atzetik oskortu